Hau da lehenengo liburuaren azala. Eskularru beltzak izena da, dauka, bildumari izena ematen dion izenburua, eta, bueno, hemen agertzen dira hasieratik protagonismoa izango duten eta markatuko duten bi pertsonaiak, Beire eta Baba. Orduan, ze kontatzen da lehenengo historia honetan, bueno, dana abia puntua da udako, bueno, Beire bidaltzen dute udaran, holako udaleku moduko batera ingelesa ikastera, holako barnetegi bada. Eta bere esperientzia oso txarra da. Bera dago dituta bere institutuan liderra izatera eta mundu guztia bere inguruan eukitzera eta bar, eta barnetegi horretan da justu kontrako, ezta? Ez da sentitzen integratua, ez dauka lagunik, gainera ez du lagunik egiterik nahi, dauka sentsazio mundu guztia bere kontra dagoela. Eta, bueno, egun baten barnetegitik ateratzen da eta ezagutzen du Baba. Eta Babak suposatzen du berarentzat holako freskura bat, ez? Arerioen artean eta berarentzat gerra bakarrekan dagoen barnetegi hortatik kanpo holako lagun bat, arnasa, aire freskoa eta pertsona gainera bitxi bat eta desberdin bat gauza pilat irakatsi alizkiona. Orduan Beireri irakatsiko dio uda hortan Babak boxeatzen. Bai, ermita baten boxeatzen du Babak mendian, ezkutuan galduta dagoen ermita baten, eta horren Beirek ere horrek hasiko du boxeatzen. Ze gertatzen da, udara bukatzen dela, bi lagunak agurtzen dira, baina beraien sorpresarako ikasturtea hasten danean berriz ere institutu horretan Baba agertzen da. Baba dagoelako Lindaren etxean urte hortan, bere harrera zentrotik etxe horretara eramaten dute, familia horrekin bizitzera, eta horretana berriz hankaz gora jarriko da, eta ustez lagunak zian Beire eta Baban artean hasiko dira holako gaizki ulertu batzuk eta gatazka batzuk. Lehen esan duten bezala, Beyoncéren ametsa da egunen baten dantzaria izatea, bai. Orduan, beraien herrian antolatuko dute casting bat, telesail baterako aktoreak, dantzariak behar dituzte, eta erroan antolatzen dute casting bat. Casting horretara aurkeztuko da Beyoncé, eta, azalaren arabera, badirudi aukeratua izango dela, baina aukeratua izan arte edo izateko pasabeharrituen guztiak, hor dode, ez da, historio horretan. Protagonista ez da bera bakarrik, lehenengo liburuan bukaerak daukaz eta bigarnan hasiera, esan nahi dut, liburu guztia bukatzen diaulako korapilo edo gatazka batekin, eta orduan hurrengo liburuan saiatzen ez, jo guztia pixkat argitzen. Baina bigarren liburuetan oinarria edo zutabe esan genuke da antolatzen den casting hori. Hirugarren eleberrian, izenburua ikasbidaia da, eta ikusten duzun bezala, ikasbidaian joango dira Maltara. Hor daude aeroportuan, ikusten dituzue bi kuadriak ondo banatuta, alde batetik daude Baba, Beyoncé eta Linda, eta bestaldean daude Beire, Kar eta Lete. Gero hor badaude beste bi pertsonai berri, lehenengo liburuan agertzen dianak, eta bigarren liburuan agertzen dianak, eta orduan, horiek ere gero joango dira agertzen, bilduman zehar. Naiz protagonista nagusiak 6 horiek izan, gero tarteka. Eta hemen zutabea zein da, ikasbidai hori. Lehenengo ze gauza egiten dituzten ikasbidaian joan nahi izateko, dirua lortzeko eta hori guztia, eta gero ikasbidaian zer gertatzen den, ez? Piztanetik pixkat, horre gainera Beirek ezagutuko du Martin izeneko beste mutil bat eta maite minduko dira, eta azkenean bilduma guztian zehar dago maitasuna eta zuen adinakin gertatzen zaizkizuen abentura era guztietakoak. Eta hau da bildumari bukaera ematen dio liburua, izenburua dauka Iez, eta zergatik Iez, hirugarrenan bukaeran gauza nahiko gogorra gertatzen da, istripu moduko bat, eta mundu guztia pentsatzen dugu istripu horren egilea edo erruduna Beire dela. Beire sentitzen da galduta, mundu guztia bere kontra dagoelako, inork ez diolako sinisten, eta mundu guztiak benetan sinisten duelako bera gaiztoa dela. Orduan azten da bere buruari galdetzen, zer gertatzen da, ez? Zer egin dut gaizki? Zergatik mundu guztia pentsatzen du ni naizela hain gaiztoa, egin ditzakedala horren gauza akrudelak, ez? Orduan lehenengo aldiz behar bada bilduma guztian zehar borrokatzeko modua da ihes egitea.
nik hasieratik defendatzen dut borroka egin behar dela, baina batzutan onartzen dut borrokatzeko modu bat izan daitekeela, distantzia bat hartzea. Eta kasu honetan beirek distantzia fisiko bat hartzen du, ihes egiten du, inori ezer esan gabe, beste herri batera alde egingo du, eta hemen kontatzen da nola bueltatu arte, bueltatzen bada, tarako irakurri inango dezue, ze gertatzen den eta ze garrantzitsuan batzutan, bizitzari ere ustea gauzak soluzionatzen edo konpontzen, ez. Laugarren liburuetan ere badaude pertsonai berriak, eta batez ere aurreko hiruretan dauden korapilo eta gai eta azpigaiak hemen askatuko dira edo soluzionatuko dira, ezta. Ze bilduman zehar, nik kontatu nahi nahan baita ere nola batzutan eragiten daban gure izaeran eta gure portaeran familia bizi duguna, bai. Gurasoak banatzen dianean, edo gurasoek guk nahi baino kaso gutxiago egiten digutenean, horregai horiek ere bai agertzen dira. Eskolako lagunarteko istiluak. Eskematian da bilduma bat, nik uste errex irakurtzen dana, hizkuntza aldetik ez dagoelako zailtasun askorik, dialogo asko daude, entretenigarria da, zuei gertatzen zaizkizuen gauzak gertatzen zaizkizuelako, nik uste dela pertsonai interesgarri batzuk, bakoitzakin gauza bat ezberdin bat ikasten dugu, eta gainera daude Josebak indako ilustrazio bikainak, eta horietan guk imaginatzen ditugunak gainera daukagu aukera ikusteko, ez. Bali maduzu ikusiko ditugu agertzen dian ilustrazio batzuk, hemen ikusten dugu bere boxeatzen, bere kasko eta guzti, ze ia oharkabean babak erakutsitakoa jarri beharko du praktikan, ze boxeo konbate baten parte hartu beharko du. Orduan, hor ere, ze boxeoa agertzen da ez bakarrik metafora bezala, baita benetako konbateak ere badaude, benetako borrokak. Horrek ere badauka pixua eta horren agertzen da babaren entrenatzailea, eta mundu hori, unibertso hori ere agertzen da historia guztian zehar. Hemen, neguzu kontatuzuk. Ez, hau zen, babarekin egiten du horrelako entrenamentu ziklo bat edo saio batzuk egiten ditu, eta marrazki horretan adierazten da pixka bat nola nekatuta egonda ere zerbait ikasi duela sentitzen duen eta pixka bat gustora gelditu denaren sensazio hori, ezta? Hau da beste, bertan agertzen da beste sekuentzia bat, hor institutuan daude, eta beire, fijatzen bali mazarete, marazki guztietan, gehienetan dago azerre bezala, ezta munduarekin azerre, mundua bere kontra gongo balitz bezala, da neska gogorra eta neska zaila gainera, baina beti dauka atzetik jendea. Orduan horrek ere batzutan ez dio gilegi laguntzen, ez? Jasunek esan duen bezala benetan gertatzen diren borroka batzuk, baina borrokak liburuetan ez dira bakarkan ring gainean gertatzen, ring azpian ere gertatzen dira borrokak, ez da bizitzaren borrokak. Bai, eta gainera, horretik ikusi dugun marrazkian, hor ikusten duzu, baba dago eta dago beste bere anerioa, bere kontra borrokatu behar den boxeolaria. Eta hemen pixka kontatu nahi naban nola batzutan lehen aldian gertatu zaizkigun gauzak nola batzutan bueltatzen dian, ezta? Nola badauden gauza batzuk ustez gainditu ditugunak, baina bapatean berriz ere aurrez aurre jartzen zaizkigu eta horre sentitzen gara ahul xamarrak, ezta? Horren hemen babak borrokatu behar du berarentzat garai batean, nahiko problematiko izan zen pertsona baten kontra. Eta horrek berari suposatuko dio, dana irauliko da, bere barruan eta bera sentituko da gainera ez dela gainditzeko eta bera beti bere barruan daraman aur txiki hori bagartuko da, baina bere modurik tristeenean, edo gogorrenean. Baina dana daramagu gure barruan ume txiki bat, ez? Liburuetan zehar pertsonaiek evoluzio bat dute eta adibidez beire boxeoan ikasten duen bezala
Kar hain pertsonaia simplea zena hasiera batean ere asko aldatzen da, bezagutzen du beste pertsonaia bat, hor marrazkian ikusten duzuten nola dabilen telefonoz hitz egiten horrekin. Lindak bere kokiltasun hori pixka ganditzen joaten da, eta ikusten zuten bezala ikasbidaia prestatzeko ekitaldiak eta antolatzen dituzte, eta pixka bat marrazki honetan nahi izan nuen pertsonaia guztiak momentu horretan egiten ari bere bizitzen sufritzen ari diren aldaketa horiek badirazien dituen marrazki bakarrean, ez da, pixka bat denak batera. Bai, gainera hemen, fijatzen bali bazerate, Beyoncé argalduta dago. Hasieran, lodi xamarra da, baina, zenbat, gauzen ondorioz, bera ere argalduko da, bada olako bilakaera izaerari dagokionean aldatzen dira, eta fizikoki ere pertsonei batzuk aldatzen dira. Bai, hau da, laugarren liburuan azalean agertzen dana, ez da? Hau hirugarrena bukaera da. Hori da, horretik esaten dugu beti liburuak jarraian irakurtzea komeni dela, ze bataren bukaera bestearen hasiera da. Kasu honetan hau, hirugarren liburuaren azkenengo irudia da, eta laugarrena horitzen bali mazatea, hasten da baita ere pixka bat estena honen jarraipenarekin, ez da, nola jo badi joan kotxean nolabait. Hemen pixka kontatzen da, hirugarren liburuan, esan dizudan bezala bukaeran nolako istripu moduko badago, eta horren ondorioz, Linda, koman dago, bai. Eta bestea da Beire, bere melena hori moztu du, eta meni guztien zuen bezala beste itxura badauka. Ez dugu kontatuko gauza askorik, zer ez dela liburu guztia... Spoilerrari egiten pixko bat. Dena den, bi marrazki hauek batera jarri ditut, bi pertsonaia hauek bata bestearen isla moduko bat egiten dutelako. Naiz eta oso ezberdinak izan, bata besteari begira definitzen du bere burua pixko bat. Eta horregatik konposak eta bera eta gauza guztiak. Eta hau ere oso, nire gustatzen jaten ilustrazio bada, azkeneko liburuan Beirek ihes egiten duenean, ihes egiten du Maltan ezagututako mutil batekin, Martinekin, eta eskapotable zahar baten joaten dira, beste hiri batera. Eta hor ezagutzen du berantzat ez ezagunan mundu bat. Badauka Martine, bere lagun hone badauka lagun bat, baitzen da banalan hiri hortako baulako auzo baztertu baten, apenas eskolara eta joateko aukerarik ez daukaten aurrekin, eta barrezta. Eta hor dauka aukera, ematen diote aukera, berari gazte horiei irakasteko boxeatzen. Eta berak ondartzen du, baina bere harridurarako tokatzen zaio, hemen hartan neskau, Joana, deitzen da neskau, dala, Beire baino askoz neska zailagoa eta gogorragoa, eta bere aurrean Beire askotan sentitzen da, nahiz ez azaldu, bera badokalako orgullo zera bat, askotan txikia, ez da? Baina oso ondo dauze paralelismo bat itzen da baitxa ere, lehen esan dutena, nola batzutan daukagu sentsazio gure bizitza dala, ezin dut, honekin, ez da zenbat gauza txarra izizkit gertatzen eta atzuan ateatzen geranean, ikusten dugunean beste pertsona batzuen bizitzan nolakoa dan, azten gera ulertzen, behar bada gure bizimodua ez dela, guk uste genuen bezain larria, behar bada gure gurasoak ez dela, guk uste genuen bezain, ez dakit gaiztoak ez da, baina guk uste baino gehiago igual ulertzen gaituztela, ez da. Torran Joanak zentzu hortan ikasgai bat emango dio. Badirudi bukatzen jo margarela, agian hori izango da jartzea, bukatzea lehendabiziko irudiarekin, eduki dezazuen pixko bat, sailaren irudia burutan, nola bi pertsonaia talde, bakoitza bere izaerekin, eta hasiera batean kontrajarriak ikusiko duzuen nola moldatuko diren bukaeran. Bai, hoxe. Nik eta Josebak indugula gure kariño guztiakin, eta tentatu bat zaituztegu erosi, hasi lehena irakurtzen, bentsat batek erosi eta gero besteari utzi, eta niri kresto ilusioeko zian, bukamen kontatu dugunan zertzela da batzuk bentsat, zuentzat baliagarriak izango bazian, eta esati zueten bizitza borroka dela, eta Eskolarru Beltzaken agertzen dana pixka da hori, baina beti ere modu entretenigarri baten bitartez eta zuen gustoko istorio eta pasadizuekin.
Eske, bueno, mila esker, etorri zaterako. Eskerrik asko.